Etorriak Ligiak Loratzen ekimeneko bigarren saiora. Onda da azte bi hasi genduen abentura hau, sasoi gatxonetan plaza mantentzie, ezinbesteko iruditzen jakulako, eta bertzulari gaztioke, bertzulanikiko gogoa, badeko gulako. Beste barik, gaurko saio hasiko dugu, eta horretarako txalo bero bat eskatuko dutzu, Koldo Muñiz. Honen moduko saiorik askoz, gehiautan oba balegon, bestela urte osoan zehar, nire bertsoa da zero. Gaur liliak loratzen barriro egoazen, ninengoke poze zero. Guk botatako bertso bakoitza dano gozatu ezkero. Guk botatako bertso bakoitza dano gozatu ezkero. Bertso saio bat naiz egiten den, garai hontan arraroa. Hiru errege atzean ditut eta heldu da magoa. Entrenamendu gisa nahi dugu egin saio oparoa, baina hori bai 8 hobe hartzea tragoa. Atzalde ondan hori behar dugu bota, dinamika ederronen bigarren erronka. Mendiburu jauna da gonbidatu topa, saio baten alde egiteko topa. Azteragoa zen, aspaldi heldutako Liliak loratzen. Badakizue maskariakaz, dauela nahiko apuru. Alanda ere azita maitu eitea dugu helburu. Lagun aldarte eder batean sentitzen gara seguru. Hiruburu handi etxetik eta kanpokoan mendiburu. Saio eder bat urtetekotan, osagai honen dugu. Oso do, azteko. Bi pregunta ingo dut zerez, así que hartzeu da. Bueno, dama gauze, nazkatute itxira perimetro dagaz, baina nik ingo nuzuen galderi izango da, ia amaitzen danean, lehenengo izango da, ia nora guzteko jartzen bidaiatzen. Eraetik urten aldo momentuen, ia nora guzteko jartzen bidaiatzen. Eta bigarrena da, nora esenkien inoz bidaiatuko perimetralki sarratu behoan edo ez.
Konfinamentu perimetralak, zenbat ertz ta zenbat erpin, harata ona joan gureta, inora ezin da berdin. Baina lanean kanpora joan eta planen bilaekin, hemendik kanpo aldan lekura, ta hori bai lagunekin. Konfinamenduan hausnartzeko, izan dut nahiko denbora, ta ni nor naiz, ta ni nora noa, eta gero urrengora. Ze azal koloreta ze piura, ispiluaren ondora, nire benetako senide bat, Marrueko zen egongo da. Nahikota sobran zigortuta dot, sofa ganean lepoa, ta zer egingo dodan kenduten deuskuenean zepoa. 100 edo 200 eurokoa da, nire balekoa. Perimetralki aztertu behar dut, ospako perimetroa. Neure kasuan plana bedogu, simple ona ta kompleto, gogoa dekot patata janan, Zardauak edateko. 100 kilometro gitxi eginda, Riojaraino joateko. Etxean ondo ein alda baina, kanpoan bada hobeto. Konfinamentu perimetralan, jada ez danean traban. Eta gure inguruetatik algarenean ataran. Babai nik altu esango dota, enaz joango niaran, gente larregi biltzen da talaidara eta lagara. Lili artean ona leloak, zaiguna holtzara igo. Bueno, alturarik ez dagota, jabada nahiko motibo. Naiz eta Gernikara gaur heldu, naizen horren politiro. Berriro ere ez bueltatzeko, hau bada nahiko motiboia da, ez bueltatzeko berriro. Hau bukatzien nora joango naz,
Ein ezkeroko goeta, badakizue pegatuta dauz, busturita sukarrieta. Uda partean kolpez galtzen da, herri hartako oreka. Maiatzetik da iraileraino, soilik etortzen direta. Abioizalea enaz ni izen, ez dut nau hegazkinetan, hori kolorez amaitu izen dut, egindako bueloetan. Tal badugu uda pasatu, berton inguruan bueltan, lehen behar izanik ez dotein, 28 urtetan. Ofiziokaz hasiko gara hon, así que etorri Koldo eta Ibai. Jakingo duzuen moduen, aztion bi euskal kazetari hilda bez. Zuek euren lankidiek izango zariak, eta euren moduen, zuen bizitze arriskuen ipintzen duzue gerra erreportajietan. Ibai, zeu, lankidieri paseiakien ikusike, gai lasai jauak landu nahi dozuz. Zu Koldo, ongo bidetik segidu gure dozu. Orain artean gerra ta buelta, ta beti hango pausuaz, naiz ta albistez janzten genduzan, guk emondako mezuaz. Ai erretzeko arriskua dau, jolasten badugu zuaz. Orain artean ez ginen eta kontzienteak arriskuaz. Orain artean ez ginen eta kontzienteak arriskuaz. Ni kontzientea nintzen lehendik, baina zuagian igual ez. Nik hor nirean segiduko dut, kriterio eta ordenez. Baina naiz eta nik oin entzun tristura eta etxipenez. Nik hor nirean jarraituko dut, hil dituztenen omenez. Nik hor nirean segituko dut, hil dituztenen omenez. Kontziente zara ondorioan, ixen leigela hiltzean, fraile berian garai batean, Jose Cousoren trantzean, garrantzi handia naiz ta badaukon, berri horrek kontatzea,
aldabeto leku seguru, baterako aldatzean. Ez aldabeto leku seguru, baterako aldatzean. Eta hementxe ez den lekua, zutzat segurua omen. Egia esan ni hau kontatzen nago alik ondoen. Ingurutako masakreta albodeneko odolen, hori guztia pentsau behar zendun, ona etorri baino lehen. Hori guztia pentsau behar zendun, ona etorri baino lehen. Arrazoi dozu ez dira sartzen, hainbat tiro incendio, baina aldaketa egindagigun, beste zeuzetan serio, lasaiagoa piztizkan zerta, bestela Capricornio, horoskopoan naizta ez da ben, ezertarako balio. Horoskopoan naizta ez da ben, ezertarako balio. Antzain beste gustaten jatzun, horoskopoa nidea, nik ordea oin gurago dut bai, Burkina Faso Ginea. Beraz aurrera segi ezazu zuk hortxea dizkidea, eta onaino iritsi zaigu guri alkarregaz bidea. Eta onaino iritsi zaigu guri alkarregaz bidea. Eskerrik asko Edoita Muñiz. Oin beste bideo kartu, mesedez? Eta gai aldagitza batera joango gara. Pandemien amaieran. Unai, pandemia amaitu dela eta emozioagaz, torpedoso zen lehenengo jaitetara joan zara. Io horretako da. Harin joan zara bertara, oso ondo da arrandien, eta haranon, ordu txikiletan, barra izkinan, Joseba Zarran handia gertu den. Mikel. Bera hasi Josu topo eta konbertsazioan hasi zen. Ez
ez da erraza izan pandemiarena, denok izan ditugu 11 problema, baina ere badago bat libratu dena, Joseba izena ta Sarri ez izena, kontatu behar duzu Erasmusarena, kontatu behar duzu Erasmusarena. Aldi baterako joan, ta nengoen estranki, antxe geratu nintzen mende erdi muti. Zuk pentsetan zenduna ez enaz bertan ta juerga kontuetan benaz horren abi. Aizutxo illorretan kriston martxa dabil, aizutxo illorretan kriston martxa dabil. Kubara joan eta apurtu brujula, hemen politagoa ezen pelikula. Dena muki maskara, beldurra ez dula, ta badakit serio ez da burla, txosnan kua libre bat edango duzula. Txosnan kua libre bat edango duzula. Hori edango dodala, ez da nobedade, bizi izan dodazan guzti hoien alde. Labana inguruan lagune eta talde, baina illorretara heldu talotu naz grabe. Oianeko pagoak blai jarraitzen dabe, Oianeko pagoak blai jarraitzen dabe. Beti horren hausnarkor behar den bezala, enuen dudan jartzen Sarriren nibela. Baina haze simurrak ta haze gibela, kuan ederto zeunden ta gu hemen horrela, enekien aintzarra izango zinela, enekien aintzarra izango zinela. Urte dezente ditut nire barrenean, zarrago izango naz etorkizunean, baina jaenagoenez unai urrunean, ospakizun eder bat eindaigun planean, gure Martin Larralde itzultzen danean, gure Martin Larralde itzultzen danean. Martin Larralde dago hor bere lurretan, ta orain zutxosnara gure epeletan. Baina ene 2 metro ikusi eta bertan, holan pentsatzen dut nik horrelakoetan, ja ezarela sartzen bozgora juretan, ja ezarela sartzen bozgora juretan.
Mito bilakatu da sarriren izena, ta mito egi ere tamainoarena. Kanpoan egon arren urtetan barrena, zetrugoideko zuen illorretan dena. Ze zorue mundu hau bizigariena. Ze zorue mundu hau bizigariena. Torri bai. Antome, apirilen 26-en, gure herrizen paseu zana memori jein dugu. 94. urte urren izin dut. Gaizeri buruz berbaik dugun bakotxien, ondin gabe sentimentuek jantzan ipik jakuz. Nik 3 sentimentu esango dutzutez, eta bakotxetik bombardaketien inguruko bertzo bat dutu duzu. Lehenengo bertzoa tristesik ipotak gertu duzu, bigarrena amorrutik edo zerretik, eta hirugarrena mezu positibo bat edo postasunezkoa. Bai? Amorrutik eta postasunezkoa. Larogeta lauetan, urrunda oraindik, batzun oroimen horrek, esteko indarrik, aikik eta amuman, hemen nebazanik, eskapeu egin eben, ez dakit zelanik, bombak zerutik eusten, ez eguan besterik, teilatuetan zehar, etzan faltakerik. Bombak zerutik eusten, ez eguan besterik, ezer barik geratu, ezer egin barik. Ze gogorradan generazio, oso bat lapurtzean, gaur egunean ez da erraza, olakoak aldatzean. Hainbeste urte pasa ostean, tokatzen da oroitzean, ondo dau baina kandelan zerkita kalera urtetzean, baina hain ondo ez dau pasauzan, hori folklore eitea.
Urte pilo bat pasatu eta gagoz edo zer entzunik. Arbola hor dau erdi jodite, baina ondino zuturik. Gure herria kolpatua baina, ez da eukiko azkenik. Zeregin horik ez da sortuko, garaituko gaituen. Altzeko inbeste irura. Ariketa berezi bat iko dugu. Unai eta Luis Mikelo zeure demoninoa eta konsientziko demoninoa eta ingelu izango direko. Bi egoera jarriko dutzudaz, Iparragirre doinu enkantetako, eta bi puntu motzak zuek egin beharko duzuz. Lehenengo egoerie, eta bueno, amaieran, ze erabaki hartzen duzun, adierazi beharko duzu. Lehenengo egoeria hau da. Zure lehenengo zikie da, Tinderretik esetu duzun pertsona horregaz. Lehenengo zikia, Tinderretik esetu duzun pertsona horregaz. Hilabeteetan izan nazenez, herritar eta etxeko, bai burua eta bihotza ere somatu dodaz trantzeko. Tinderretik ostia biluzik argazkia, Horrek gauza on bat deko, kontzeptuak ondo dinoen legez, ez dekote zer galtzeko. Kontzeptuak ondo dinoen legez, ez daukate zer galtzeko. Ailegatu naz lekura eta alde neukanez aizea. Pentsatu dut hau ezaguna jat, partekatuta klasea. Zara el puto amo, joan zaitez al grano. Aizelako despazea, Tinder bakarrik baino hoba da, Tinder sorpresa deitzea. Tinder bakarrik baino hoba da, Tinder sorpresa deitzea. ¿Cómo te digo, Julia? Erabakide. Erabakide. Ya está.
Naiz hasieran arro esan dodan, aurrerantza pozik goazen, berbaz hasita gauza batzuk dauz hasina zenak hausnartzen. Neska da hangokoa naizta egin topoa, dena ederregia zen. Ez dauka ega titulurik da, ez da bertsoak gustatzen. Ez dauka ega titulurik da, ez da bertsoak gustatzen. Bigarren egoeria. Zer inguruen, danak umiek egiten da bez. Eta zabiz eukia bez. Igual espero neban gai hori, aditu eta karamba, bai lagun askok egiten dabe, hortarako propaganda. Obelengoen gizan golpean zazpizan. Harin ezan dozu danba, aitatasuna baino neiko dut, osabakelo izan da. Aitatasuna baino nahiko dut, osabakelo izan da. Baina onartzen dut egun batean, ein beharko dala topo, baina ondino ez dut atea denbora aurretiz joko. Egin pentsatu gabe Euskal Herrian alde, Hau broma da ta ez joko. Nahikoa dut, nahikoa zeberren aguantatzean, 25 terremoto. Nahikoa zeberren aguantatzean, 25 terremoto. Gai komplikatu samarra data, ez dut atako paparrik, ondino ez dut aurkitu eta nire bizitzan iparrik. Gaia entzun dut eta ipininaz alerta, igual urduri samarrik. Aitatasuna bai baina ez dau, nire eskutan bakarrik. Aitatasuna bai baina ez dau, nire eskutan bakarrik.
eta Ibai. Ramo luze bi izango zaria. Zu Mikelo gintonik, eta Ibai Kubalioke. Lehen askon eskuetan ibite ziren, eta orain oso gitxik hartze zeitu euren eskuetan. Maitasun faltire, hilartzen oso. Pandemia jauzi da, naiz ezkenuen nahi, aurrera irtetzeko, horren beste doai. Kombinatu bigara ene maite Ibai, baina hartzen noatzu solteru tankerai. Larai, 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 solteru tankerai. Bihurtu gara biok, nahikoa mozolo, den eskuetan hartu, ta guztiek txalo. Neube triste nago geur eta salo, salo, lehen Barceloa nintzen ta orain barran lo. Larai, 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 ta orain barran lo. Barran lo egoten ginen, gu iraganean, zer pasako ete da, urten joanean. Lili bertxok horiek jardun edanean, astran bertxoa faria egiten zanean. Larai, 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 egiten zanean. Baina lengo egoeran dago konpliketan, utzik amaiten gendun lehenago betetan. Pandemia gaueri hainbeste kaltetan, bermutak edaten behazitxe dauzeta. Larai, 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 hazitxe dauzeta. Kasualidadez neupe bardindot eritxi, panoramiedogu gaur egun hain bitxi. Datozen barriari kontu isu ikusi, izotz ta fruta asko sustantzize gitxi. Larai, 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 sustantzize gitxi. Lehen hasita amaitu, kintuen bukatzen, ta zeurik zarrak baino, eiatzuz bazkatzen. Gauzak aldatzen dira, dadanak dauz lertzen, ni regetoinik barik enabe eskatzen. Larai, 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 enabe eskatzen. Baina ez aitez jarri tristeen planean, oinarritu zaitez oin nire esanean.
gogotsu hartungo gaitue etorkizunean, panorama guzti hau amaitzen danean. Larai, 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 amaitzen danean. Ia bingoz badugun, danak bukatuta, konsumitzeko hori nago eskatuta. Bakunagaz badago hainbeste kontuta, geu hartute guztiok immunizatuta. Larai, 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 immunizatuta. Torri nahi. Atzeko ari kantetako, gu badakigu oso ondo ezagutzen duzu zela euren iraban. Eta horregatik eskatuko dutzugu kantetako euren nartzaroan, pasiaken anekdotaren bat, zeo zer, enbiena, graziosoa edo kuriosoa izan altzara. Gero eurek erantzungo dutzu da, egitetan, akortan diren, ezin akortan. Egi guztia kantatu nahi dut, gaur zuen parean ozen, ta hau zeinita bada koldori gertatu zitzaion zuzen. Txikitan horrelaxe jaio zen buru txikietak izen, baina golpe bat eman zuen ta orain holan geratu zen. Baina golpe bat eman zuen ta orain holan geratu zen. Golpe bat hartu nuen ta holan geratu zen bai normala. Alde benetan haundia luzea eta zabala. Ta nik horixe aprobetxatu ederto baten ojala. Herririk herri biltzen bainaiz buru handia bezala. Herririk herri biltzen bainaiz buru handia bezala. Ene Mikelo erraldoi dena, beste guztion begitan, kopla garaian ibiltzen zena Habaneraren neurritan. Ze esango dut ba ikustean 2 metro eta erditan, 6 urterekin erori zela peti suiz baten marmitan. 6 urterekin erori zela peti suiz baten marmitan. Peti suizana ez da egia, beraz mendiburu geldi. Espaldin bazu gura amai, espaldin bozu gura atean, kolpe batean eskegi. Sekretu santu hori zein dogun,
azaldu nahian zueri, txorizoaren bokadilloa eta injaba platerbi. Txorizoaren bokadilloa eta injaba platerbi. Bere kantuak poz ematen du, ta vibratoak ikara. Taberna askotan ibili zaigu, bera kantuan nomada. Edozein tonotan eta ondo, joe ibaize pasada. Hemengo inork ez daki baina bere zuerotarra da. Hemengo inork ez daki baina bere zuerotarra. Gure amape eduki eban, kontu hortan balioa. Zelotarako kantau eite bandogu kontu serioa. Ta horregatik geratu jata, alan kantu jarioa. Kausa horixe izan dugu ta hause da ondorioa. Kausa horixe izan dugu ta hause da ondorioa. Sortzirek ije mondozko, así que ya amaitzeko koplatan ingo duzu, bai? Antzel loro. Hori bai, baldintza tipiko dutzuet eta da COVID-e ezin da bai. Gauza bat ezin aipatu eta hori jarrita gaur muga. Ba ez dakit beste zer esan oin, atxalde ona geratu da. Beti izan naiz ni bihurria, ezin baduzu sinetxi. Gaur ze egun da bihar ze egun, gaur da COVID-19. Egia esan zifra ederra, etorri dago entzunta. 10 pertsona zenbatzen dodaz, gai jartzaile hartuta. Zeure lezenaz hasiko orain atzera bueltetan. Neure amumak esaten eustan, ezin inal berri erretan. Hemen egon da orantxe bertan makinatxu bat enredo. Segin behar dugu guk orain hemendik urteta gero. Gure aurrean ikus daiteke publiko esklusiboa. Zenbat pertsona espero zenbat gu baginen motiboa. Pentsatu baino gehiago etordi zen egun haitxu kolega. Baina, por cierto, mikrofonuena sobrevaloratu eta. Baina jentea beldurtu egin da beste horrezen eskuzan. Ta saiorantza ez da etorri nebreiak bete da ikusan. Eta naiz eta beste askontzat, naiz izen leiken kaltean. Mikrofonorik ez dugu behar olako areto batean. Batzuek dugu ahots bat txarra, besteak tonoa doan. Ja mutua sentitu naiz ni eskumakoen ondoan. Baina eskerrak jarri dozula, mendiburuzuk brilloa. Zu baino bea izango alda usteko bokadilloa. Horretarako aukera dugu
ta hiru buru handi baiek lehenein dau buelta. Igual niño montau behar dugu buru handi sariketa. Zuen tonoan kantatze honek, zeinen tonu garestia. Nire bokatan eskatu nahi dut limoia eta eztia. Buru handieri begiratuz, ta emoteko segida. Hiru puntatik gatozta hori be, zonaka bereizten dira. Buru handia badogu baina barruan sobra materia gris. Ze almazena soilik eukileguan perri gabiz. Eta horrela segidu dugu plaka puntos punto. Igual amaitzen begoan beharko da besti etorri orduko. Hiru buru handi eta unai, hori zebazen problema. Agian da lehenengo eguna ala deitzenen hautena. Azken puntu hori geratu jatzu simplea eta dotorea. Nahi baldin bazu esango dotzut, zuk deko zu balorea. Kantatu dugu ordu betean igual jaitxita urrun. Sasoie badata amaitzeko agur banar kantauraio. Horixe, ja amaitzeko. Eskerrik asko etorri zarenari, eskerrik asko bai kulturetxeri leku iztiarren. Gogoratu datorren hastien, barikuen Lili Bertzo Eskola YouTubeko kanaletik emitituko dugu da gaurko saioa. Eta azte barru, barriro siki eukiko dugu da berton. Aitor Sarrana, Sierra Latza, Kondo Besuraga eta Aizain Txauztik. Eta beste barik osatu bertzolarien aurrekaz eta ordu arte. Gaurko agendun aproba, ta gelditu naz gustora, beti holan balitzko ba. Naiz eta lehen oin joango ginaken, ziur ospako zulora. Beste aukerarik ez dago eta, bueno, goazen lumora, bueno, goazen lumora. Ai eskerrik asko Lili Bertso, maite zaitut horren beste, ze fitxajea etorri den gaur algortako afranjeste. Naiz eta aspalditik abiltzan, olako saioen esker. Gaurko plaza hau eskertuko dut, oraingo bokata beste. Gaurko plaza hau eskertuko dut, oraingo bokata beste. Alan esan da beta, amaitzera goazen, etorri direnez ba, aretoa zarratzen, eskerrak guzti hori, gaurkoa ederra zen, ez dakit badozuen, neurriz baloratzen,
Denporada ene bala, hainbeste gozatzen. Denporada ene bala, hainbeste gozatzen. Laurok ibili gara, posita gustora, ordua bada eta goazen kanpora, gaitegi ederrata, jartzaile honena, hemen ikusi leike, atzean dauena.